Amamak zutitu eta umeranen atzetik lehioan zehar begeratu ondoren, mahai gainean utzi ditu, galtzak eta titarea. Zukaldetik ez irteko esan di aurrari, zu hementzegon, izarak batu eta laster nator, ekaitza dakarrelako. Ate ondotik guardasola hartu eta badoa mama, atea erdizabalik utzita. Etxe aurretik pasatu da. Aulkilokaren gainean aurra postu eginda amama etxe aurrean ikustean. Makilatxoak atabala jotzen ere hasi da. Ban, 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 2, 3 edo 4 kolpe. Orduago hasiak dira, urtantak. Anpulu hotza erori da aurraren mazailera. Begiak itxi ditu, eta beste bana jauzi zaizkio betazaletara. Begiak ireki dituenerako kolorez aldatzen hasi da, airea eta lurra. Itzalagoa da dena, giroa, osten eta gauzak bigutzen ari direla, ematen du. Hautza ureztatzen hasi da, eta zoruko horri iharrak euriaren azpian irakatu egiten dira, lurrarekin berdintzeko, beldurrez ala atseginez. Oinastargiak zerua zeharkatu du, labanak animalia zaurituko lukeen moduan, eta turmoiak burrunbadaz ideki du kontzertua berehala. Euri zaparradak soinu zena eta ogaria egiten du, lurrean, hostoetan eta teilatu hegaletan. Ikustekoa ikusita, aur bakartia lehioko aulkitik jaitsi da, zukaldeko atetik irten eta bebarrutik kanpora doa.